Kaixo, bea naiz, Intujai teatrokoa. Eta jolasteko, ipuina-puina kontatuko dizuet. Kamisoi-soi-soien irian, hause zen, botoi-toi-toi-toi bat. Jolasteko, botoi-zulo bat bilatzen zuena. Iri buruan. Hauxe zen orraz-raz-razi bat. Orrazteko melena bat bilatzen zuena. Gaztelu horien irian, hause zen asma mua, beldurtzeko izara bat biliatzen zuena. Arbasoen irian, hause zen Ipotx bat. Irakurtzeko eta azitzeko liburu bat biliatzen zuena. Eta ipotxak liburua irakurri du. Eta ipotxa irakurriz azi eginda. Eta asmamua. Asmamuak beldurtu egin du. Eta buruzoia orraztu egin da. Eta botoia lotu egin da. Eta ipuina katu. Ipuina bukatu. Eskerrik asko guztioi. Gora ahozao eta laizter egongo gara.